Kaixo, Ander Elorriaga naiz, dietetikako goi mailako teknikaria, eta saio honi hasiera emateko piramide nutrizionalari buruz hitz egingo dizuet. Piramide hau hiru zatitan banatuta dago, eta lehenengo zatiari hasiera emateko jarduera fisikoari buruz, oreka emozionalari buruz, balantze energetikoari, sukaldatzeko teknika desberdinei, eta urari buruz hitz egingo dizuet. Jarduera fisikoan orain arte ordu bete ibiltzeak pautatuta egon da, eta hori izan behar da guk bete behar duguna, eta ba, gutxi gora bera 10.000 pausu egitea ondo legoke. Gero, oreka emozionalan, honek papel oso importante bat hartzen du gure elikaduran, zeinean tristurak adibidez, goxeak entzen digun eta antxitateak konpultsiboki jatea behartzen digun. Beraz, oso importantea da gure albokoekin harreman onak edukitzea eta sozialki oso momentu onak edukitzea horrelako gauzak ez gertatzeko. Gero, balantze energetikoa, garrantzitsua da egunean zenbat otor egiten ditugun. Horrela kontratu dezakegu zenbateko kaloria jaten ditugun egunean, eta horrela esan dugunez jarduera fisikoari buruz, ba, balantze hau egokituta egon behar da, ba, ez gehiegi pisu gehiegi eskentzeko edo askoz gehiago esartzeko. Horregatik, konfinamendu momentu honetan oso importantea da, ez oso denbora, mo, ez denbora askotan gelirik egotea, eta aldugun enean kirola egitea. Sukaldatzeko teknikak, normalean, ba, komeniagoa da, ba, plantxa erara egitea, edota vaporarekin edo lurrunarekin kozinatzea, balikagaia euren nutrienteak hobeto mantenduko dituztelako. Eta azkenik ura oso garrantzitsua izango da, ba, gutxi gora bera 2 litro edatea egunean, ba, izango dira bazdakit lau zei edalontzi ur, eta badakit askotan oso gatsa dela hainbeste ur edatea, baina adibidez behartu algara bazkaltzerakoan edo afaltzerakoan, ba, gutxienez bi edalontzi ur edatea. Piramidearen bigarren zati honetan, egunean zehar jate ditugun elikagai gehienak sartuko ditugu, eta lau azpimultxotan banatuko ditugu. Lehenengo azpimultxoak karbohidratoak izango dira, eta talde honetan, pasta, arroza, irinak, patatak eta abar sartuko ditugu. Komeni da noizean behin elikagai hauen forma integrala jatea, ba, gehien bat komunera joateko arazoa dituzten pertsonentzat. Zenbat aldi izan behar ditugu elikagai honek aste batean edo egunean, ba, gutxi gora bera zenbat jarduera fisiko egiten dugu astean edo egunean. Bigarren azpimultxoan barazkiak eta fruta sartuko ditugu. Oso gomendagarria dira da talde hau, eta gutxi gora bera bost taldiz jan behar ditugu egunean. Bai, barazkiak eta fruta. Hirugarren azpimultxoan esnekia sartuko ditugu, eta gomendatzen dena da gazta light edo bai lighterara erostea, gantz gutxiago edukiko dutelako, eta gero jogurtak edo esnea, ba, gaingabetuak izatea. Eta azken azpimultxoan sartu ditugu arraina, arraultzak, okel zuria eta frutu lehorrak. Honen kontsumoa egunean zehar batetik hirura izango dira, gehienez hiru pieza egunean, eta gomendatzen da kusinatzeko forma plantxa erara egitea.
olio gutxirekin, honen kilokaloria edo energia ez gehitzeko. Piramidaren hirugarren atal honetan, beste bi azpimultxo topako ditugu, eta lehen azpimultxo honetan, haragi gorria, saltzitzak, estebeteak eta bar jarriko ditugu, eta gomendioaren arabera, astean baten edo birritan jatea gomendatzen dute. Hala ere, beti kalitate honekoak izan beharrekoak dira, eta barazki freskoekin apainduta egon behar dira. Vale? Azken azpimultxoan, gozokiak topako ditugu. Elikagai hauek forma moderatu batean jan beharko ditugu, eta beti hobeagoak izango dira etxean jaten ditugun gozokiak, gu egindakoak, eta ez forma industrial batean erositakoak. Gero, gida honek, ez dute edari alkoholikoen kontsumoa gomendatzen, baina halako batzuk gomendatzen, bueno, forma responsable batean edan alditugunak, ba, ardaua eta garagardo izango dira, baina beti baskariekin batera. Piramide nutrizionala saldu eta gero, astebeteko menu bat prestatu dizuet konfinamendurako, eta eguneko torduak postetan banandu dizkizuet. 9etan gosaria egin, 11etan amaiketakoa, ordubietan maskaria, 5etan merienda eta 9etan afaria. Bueno, asteleheneko lehenengo gosaria, kafea edotea izango da, biogizerra, tomate eta urdai azpikoarekin, eta fruta sati bat. Amaiketakoa, fruta bat izango da, baskarian kalabazin, risotoa, bilasko, bularkia, plantxa erara, piper gorriekin, eta jogur gaingabetu bat. Ondoren, meriendan fruta sati bat, eta farian entxalada bat, tomate kanonigo eta tipuletarekin, isokina plantxan, eta jogur gaingabetu bat. Urrengoa, martitzenean, gosarian kafea edotea izango da, jogur gaingabetua, oloa eta estiarekin, eta fruta sati bat. Amaiketakoan fruta sati bat ere, eta baskarian entxalada uasa tomate gazta freskoa, aguakatea eta atuna izango da, eta dilistak, bakotxa berean etxean gustoko dituen barazkekin prestatuta, eta jogur gaingabetu bat. Meriendarako fruta eta frutu lehorrak jarriko ditugu, baina frutu lehorrak bakarrik zuen ukabilan sartxe diren beste, bale? Eta afarirako kalabaza purea, legatxa limoiarekin eta fruta. Goazteneko menuan, gozarirako kafea edotea jarriko dugu, biogizerra eguakate eta gazta freskoarekin eta fruta sati bat. Amaiketarako beste fruta sati bat, eta baskarian espinaka jarriko ditugu tipulo eta tomatearekin, indoia argularkia plantxara patata egosiekin, vale? Eta jogur gaingabetu bat. Meriendarako fruitu lehorrak, lehen esan dugu mesala, ukabilan sartzen diren beste, eta farirako entxalada, kanonigoa tomatea eta tipuleta duena, eta tortilla frantsesa bat, eta postrerako fruta satia. Bueno, egunean, kafea edotea jarriko dugu, biogizerra, tomate eta urdai azpikoarekin, eta fruta bat, bale? Amaiketarako beste fruta bat, baskarian pasta txapiñoiak eta tipularekin, legatxa uasa eta tomatearekin, eta jogur gaingabetu bat. Meriendarako fruta eta farirako bilasko fajitak egingo ditugu, alba dira fajita hauek integralak izatea, ba, asko sobe. Fajita hauek piper berdea, piper gorria, tipula edo gustoko dituzuen barazkiekin egin, eta hori bai, oilaskoarekin egiten baduzue, hobeto. Posterako gazta freskoa eta intxaurrak jarriko ditugu. Urrengoa, barikoan, kafea edotea jarriko dugu, jogur gaingabetua loa eta estiarekin, eta fruta sati bat, amaiketakorako beti fruta bat, baskarirako iarrak, tipula, urdai azpikoa edo arrautxa bota aldiozue, txalserra, patata egosiarekin eta fruta bat.
Meriendarako fruitu lehorrak eta jogur gaingabetu bat, afarirako entsalada bat, uaxa tomate tipularekin, eta antxoak, eta posterako fruta bat. Txapatuko menuan, gosaltzeko kafea edotea, biogiserra aguakatea eta gazta freskoarekin, eta fruta bat. Hamaiketarako fruta bat, bazkarian brokolia patata egosia, oilasko bularkia plantxan, eta jogur gaingabetu bat. Meriendarako fruta bat, eta afarirako kalabazin purea, indioilar bularkiarekin, plantxa erara, eta fruta bat. Eta azken eguneko menuan, jarriko dugu kafea edo tea, gustuko duzuena, biogiserra, aguakate eta gazta freskoarekin, eta fruta bat. Hamaiketakorako esan dugun bezala, beti fruta bat jango dugu. Bazkarian, entsalada patata egosierekin, uaxa, tomatea, arrautza, azenarioa, eta abar, indabak, gustuko dituzun barazkiekin eginda, eta jogur gaingabetu bat, meriendarako fruta bat, eta afarirako tortilla patata, uaxarekin, parkatu, eta jogur gaingabetua. Bueno, hau da astean zeharrerako prestatu dua menua, gero hemendik utziko dizuet linka deskargatu ahal izateko, bai menua eta bai piramide nutrizionala, eta espero dut gustukoa izana saio txiki hau, eta bueno, 12etan urrengo saioa hasiko da, eta adi egon saio horri. Agur, eta eskerrik asko.